Dakizu edanok, Azpeitiko udalak, indiakari sexistekako herri bat edukaraiki, eta horretik, ez festatan bakarrik bezik, eta urtin zehar, hainbat ekimen eta eragile eta erakunde diferentik ere lanin, indiakari sexistekako herri parekide baten alde. Informazio jasotzen dunin, erazotukin harremanetan jarriko gela eta bere familiekin, eta azken zerbitzu beren eskuta lagako ditugula, eta herri bezala eta udal bezala dagokion erantzuna emango ditugula. Prebentzio ingurun gai izan programan etorriala zati bat honi dedikautekue, bai libre eta aske onberdila bai pertsona guztiek, behaien festak ondo pasatzeko, eta ero baita ere jarduala eskoli bat etxieta, programekin batea, eta nire amateula sozialitatako baritzeke zein marko ezan gida batzuk ematik duela. Horten egon berrikuntza bat izangoena Karpie, eta horren bi emakume izangoena adituek gai hauetan, eta hor bai zein zalantza dakena pertsona bakoitzek areapoteko almen aukiko, eta gero baita ere bai sentitzen da erasotu izan dela ere, behaien lagunduko hiela eta behar nahi erantzune ematen lagunduko hiela. Eta baita ere aipaua, ez dela txosnina bakarrik, danok eduki behar duela jarrera aktibo hori, eraso baten aurrian, danok gehala erantzunkizun eta danok eman behar dela aurre, eta azkenin horrek itugula eraso bati horretzeko Egia da bai azken urtetan berrikuntza berriak ondiela, txitximorekin, beste hainbat kanpaina desberdinekin, baina protokolo urte guztien ziarren indizenaz. Azpeitiko festatan ezin dugula onartu hori gertatzeko, eta dena jarri dugula pilak ez jartzeko, ez gertatzeko lako zerbait ez. Danak elkarlanien, festa batzorri, diferente urte guztien zehar lantzen dugunak, ez gertatzeko, eta esateko, festak ondo pasa ditzazkegula, baina danak egula ondo pasatzeko festak eskubidea. Baita nik aipatze baita urtin ziar azkenien, hori zaninazio dilako eta eraso masifikaite dilako, jendie gehiago daulako, baina egia dela urtin ziar ematiela erasuek, hau ez dela zaninazio eta bakarrik mugatzen, urte guztiako kanpaina bat dela, eta